Alde batetik, fondoari dagokionez, gure konpromiso politikoa, demokratikoa eta etikoa ez da oraingoa. Gure jarduera politikoa beti oinarri horien inguruan garatu izan dugulako, oinarri politikoa, demokratikoa eta etikoa. Eta guzti honekin esan nahi duguna da, ez bakarrik orainaldean edo etorkizunari begira, baizik, iraganean ere, giza eskubideen aldarrikapenean eta defentsan eukidegun postura tinkoa, norbanako eskubide guztiak, giza eskubide guztiak, eta baita ere herri eskubideak. Gainontzeko eskubideak ere bai, sozialak, ekonomikoak, hau da, proiektu bat daukagu, gizarte bat eraiki nahi dugu eta nazio bat eraiki nahi dugu, justua eta librea. Horrek bereizten gaitu.